Arratsaldeon beraz guztioi, tokatzen da kantatzea. Zortziko handian hasiko gara, dantzan aurreta atzean. Soziedade txikiko gela, ia harturik etxea. Ea etzaigun asko kostatzen firmatua betetzea. Guk firmatua betetzen dugu dagokigun momentuan. Naizta Tolosan ibili ginen bertan entrenamentuan. Lauak ta laurden ordu kritiko bat dela hartuz kontuan. Baten batek lo hartu baino lehen hasiko gara kantuan. Itxusia da norbaitek loa, hartuko baligu maian. Ta horregatik hasiko gara guztiak esnatu nahian. Inauteritan hitzartutako bertso bazkariko gaian. Mingainak indar gehiago zeukan hitz egin genuen garaian. Badakizuta sartzen denean iluntzean eguzkia. Nola izketan hasi oigaren mingaina erdi bustia. Negoziaziotan aritu ginen hori gure argazkia. Baina ez dugu kontatuko anitz egin gendun guztia. Dena kontatzen astea ere itxusia da jakina. Zer pentsatuta zer esan ziren ia ezin imagina. Beraz guretzat gorde beharko, barra iskinean egina. Erdia behintzat esango ginun gogoratuko bagina. Ala izaten da argia itzali eta barrukoa piztu. Zuk badakizu ordu txikitan badela nahiko arrisku. Barra ertzean ipini eta kontutan guztiok istu. Elkarri bota gezur galantak eta erdiak sinistu. Hori guztiok egiten dugu, parrandan irten da berdin. Arriskutsua baitugu gaua Tolosan edo alegin. Egunaretan egin ondoren, hau lotzeko hainbat alegin. Gaurkoan ona heldu gara ta dena gaizki ezkinun egin. Egia esan hori ala da, eta badakizu zera. Parrandan ongi ibili ginen aurrera eta atzera. Erdia ongi eta erdia gaizki, beti eiten dugun antzera.
Bersolaria ohituta dago bestena kontatzera. Baino parranda aztu dezagun, pasa dira ja 2 urte, eta onera etorri gara gonbidapenaren truke. 2 plater ziren biak paella, eta esan nahiko nuke. Goizean goizik lanean hasi, ta goxo prestatu dute. Arrazoi duzunik jan izanaz, barruan ez dut damua. Janaria eta bersoa biak ona etortzeko amua. Lehenik paella, gero paella, hori gaurko mantenua. Bersolari hoi jarri digute kirolarien menua. Naizta ez egin platerkadari, hasieratik demanda. Platerak hola bete dituzte, egi osoa esan da. Kirolarien menua dela, baina pasa duzu langa. Kirol askorik ezin da egin, hainbeste paella janda. Baina janari atera behar zaio 11 etekin. Herri honetan hainbeste jaten zenik joan esenekin. Proportzioak distortzionatu egin zaizkie alegin. Gaur 30 ginen bazkaltzen, ta 60 egin. Eta handia izanagatik alere oso goxoa. Ekarri ala jatea dugu gauza oso erosoa. Gero postrera iritsi gara, ta ez da bukatu osoa. Oraindik ere parrilan dago bigarrengo bizkotxoa. Bizkotxo ederra prestatu dute, sukaldari bat galako. Kontratatua baitzuten hemen ongi aritzen dalako. 2 bizkotxo egin eta bat janda, denok ase eta bapo. Bigarren hori geratuko da nik dakidan batentzako. Lehenbizikoa eta bigarrena zeinen bizkotxo handia. Sobran gelditu baldin bada da norbaitentzat oparia. Gero etxera eraman eta bihar goizean saria. Kolakauakin prestatuta du dagoneko gosaria. Markelek jango du bizkotxoa gazteak daukan indarrez. Naita serbitu du bat bakarrik hori bai baitzekin aurrez. Lehen kejatu da aspaldi ez du egin, amarekiko asarrez. Ba orain lehen faltan taste osoa bizkotxoa jan beharrez.
Bana propio banatu dunik xabatetzait iruditu. Mairik maiala ibili baita nahi zuenari serbitu. Baina bizkotxos zalea ote den, ez dut egingo prediku. Bestei bizkotxo partitzen jardun ta marrubiak janditu. Marrubi ontzi osoa janez hortxe aritu da jakina. Barruan zer du estomagoa edo irensteko makina. Pertsona beti izan oi baita bestena ongi dakina. Ta askoz gehiago baloratzen da besten etxetan egina. Azken aldian beste gairen bat badabilela badakit. Bertso kontua bastante serio hartu omentzun alegik. Eta bi talde atera ziren disputarako bertatik. Batzuk aserre omen dabiltza herri artekoagatik. Zuk badakizu ala izan zela ongi ikusi ez ezik. Gazte jendea nagusiari garaile atera baizik. Batzuk aserre omen dabiltza ta erdinegarrez kasik. Baina hori ala da batzuk asarre daudenean bestek pozik. Kartela ala ikusi nuen oso dotorea zela. Herri artekoan disputa on bat hemen baumentzegoela. Gero helduenei galdetu eta odola borbor zutela. Esaten zuten penarengatik utzi egin zietela. Ala izan zen lehen eroria irazusta barren egi. Gero besteak bota zituzten ta azkenik berastegi. Tope-topera zeuden orduan eta ala izan bedi. Goierriarrak iritsi ziren ta ez zuten aurrera segi. Goierritarrak iritsi ziren ta gazteak kanpo bota. Baina itxuraz hemen daude eta asko etzaie inporta. Leia kontua herri artekoan nibel horretan dagota. Irabaztea garrantzitsu da soilik ezagunen kontra. Baina gazte hauek indarra dute nahi nizuke erakutsi. Beraien kabuz hasi omen ziren eta hori ez da gutxi. Gu elkartean 1000 urtetan lan hasi eta ezin utzi. Gero sekula berso eskolarik euki ez dutenak nagusi. Beraz egingo te dituzu ona etorrita pakeak.
Funtzio asko ez du betetzen bertso eskolara joateak. Gero honenak eginez gero zapalduz kale parteak. Hausnarketan bat egin beharko du bertsozale elkarteak. Arrazoi duzu ta horitatik bat ni naiz ematen dut hitza. Nahiago nuke gazte guziak hain indartsu bale biltza. Gogorik dunak aurrera iten du hori da bersolaritza. Edo beraiek osongi edo gu oso gaizki gabiltza. Bertso zaleak, bertso saiotan beti hartzen badu leku. Egin behar da bertsolari bat dagon lekua aletu. Zuone aldera etortzen zara naiz ez den etxetik gertu. Zeo zer ongi egiten duzun zure ikasleri galdetu. Bada ezpada etzaizula nere galderarik bota. Gero damutu egingo naizta eurek konta ala konta. Zuk badakizu lan egiten dut indartsu eta sakonta. Baina ikaslea beti egoten da irakaslearen kontra. Hausnarketa bat egin beharko da, hori da esan duguna. Ikaslea da beti kontrata, hori kontu ezaguna. Ta gaur egungo pedagogian hau da entzun izan nuna. Irakasleak izan behar dula ikaslearen laguna. Ni laguna naiz baino kolega ere nauzu jakina. Zeren bat eta bestea dira oso gauza desberdina. Naiz ta irakasle ni aritzen naizen eskertzen da alegina. Ni kartolari ikasi nion eta egiten dut berdina. Beraz, Artolan ikaslea da nere anaia gaztea. Horrek seguru ekarri dizu sekulako desgastea. Ze teoriak izaten ditun nolako tipo trastea. Seguru aski kostatu zaizu ari dena ikastea. Gure Artola asko maite dut hori oso argi dago. Nere nagusitan nere jefe besterik ez dut nahiago. Baino hasten da hizketan eta ezin isildu akabo. Mikelek ere hitz egiten du pentsatu baino gehiago. Pentsatzea eta hitz egitea naiz eta diren antzeko. Bat egin gabe bestea eginda ibil zaitezke trantzeko. Bere herrian gaur saioa eta zertzuen azaltzeko.
Seguru onera ez dela etorri, inbidik ez pasatzeko. Nere ustez berez asmoa bazun ta etortzea helburu. Baina Artola ezagutzen dut ta barkatu egingo dugu. Horrariko da bere ganbaran bere tesita liburu. Baina egunan hasi zaio ta ahaztu egin zaio seguru. Bere ganbaran ibiliko da ona etortzeko perezan. Ordu biterdik harrapatuko zuten etxean sorpresan. Edo agian lasaitasunez gaurkoan kanta zenezan. Aste osoan berekin egon eta ez diozu esan. Esan nion ta kasuik etzinin, naiz entzun ere esana. Kontatu dugu bere kasuan gertatu hortan datzana. Gure etxean bezala da hau bateko poza eta drama. Etxe horretan meritu dunak euren aita eta ama. Beste semea pilotaria, hori badakit lehenago. Ta telebistan horri biltzen da bera ezin guapoago. Gure zuretzat igual guapoak izango gara zeharo. Gure ama behintzat zurearekin enamoratuta dago. Esaten du hau mutil jatorra eta hau mutil sendoa. Nahiago dut leitzan jaiota izan balitz hemengoa. Gure ama dago enamorauta, desio inkretzen doa. Baina uste dut joan esametan gure ez dela lehenengoa. Egi galanta kantatu duzu, egi eder hori horra. Etxe askotan aipatuko da bera denaren altxorra. Gurean sarri entzun baitugu bai eztapen hain baikorra. Pilotaria zeinen sanoa eta gainera jatorra. Ala izaten da bai arrazoi sakona, Iñakik indarra du pilotan da ona. Golpea ematen dio dagonta altona, baino botileroa fallatzen diona. Frontoian ibiltzen da han neurri askean, altxatuta eseri batean bestean. Iñakiri entzuteko esanez eskean, ze nolako sustoa aurreko astean. Eta alereik errasko ez larritu, isiltzen ezpadare ez zaitez harritu. Mikrofonoak jartzea zein okurritu,
esan behar ez direnak ere esaten ditu. Frontoira joan eta pasatuz denbora, mikroaren kablea bizkarretik gora, esan behar ez direnak ekarriz ahora, ta telebistan denak entzuten gustora. Gogoa jartzen dio gogota denbora, ikusten dut sutan ta ikusi gustora. Igual egunen baten betik eta gora, berak hartu pelota ta berasiko da. Lehen ibili omen zen magina bat urte, igual berriro ere hasi behar luke. Bote prontoan bere nerbioen truke, basiko balitza ikusi nahi nuke. Etzazu uste joan este bere agenda, goraino beterik da nolako zerrenda. Aste azkenetan Idiazabalen benga, eskuz ezin duena palazaritzen da. Batean ezin bada moldatu zaitezke, pala eskutan hartuz kontrario eske. Hain txarra ez deritzo taizuan nahi gazte, nik ezin baitut egin ez bat ta ez beste. Zuk indarra ez duzu joan esikearri, ezin mugitu bertan pelota ta harri. Bata bestea ezin omen zabiltz larri, ikusteko jendea ere behar da sarri. Baina nabil jendea ekarri ezin da, frontoira hurbiltzean saioa eginda. Ni pilotan astea pastelaren ginda, kirola edo bertsoa guztia ezin da. Inbiditan ez dago babadariola, lehen ziren bengoetxea eta barriola. Ta horregatik uste dut ari ziren hola, gure herriko kupoa beteta dagola. Umearen ametsak askotan zapuzten, hasten dira helduak ze eiken dituzten. Guk pelotari izan nahi gaztenetan gazten, ta pelota eskolatik bota egin gintuzten. Antxe ibiltzen ginen eroen antzean, bat besteari joka ta erdi trantzean. Aurrean onak ari oiziren etxean, guri esaten ziguten ibiliatzean. Taskotan hori ere ez zuten esaten, pilotazo bat ere ezkinun ematen. Aulkitan eserita arratsalde baten, lagundenei begira gominolak jaten. Badakizu indarra dugula ointzolan, baino sakea atetzeko guk eia nahiko lan.
Ez ginen moldatu oi frontoiko oskolan, ta orduan hasi ginen berso eskolan. Alegira etorri, igota hor konpon, majo bazkaldu dugu, ta egin digu on, ta gero bi kamera, zapaldu ta eman on, Nafarroko finalen hainbeste etzegon. Nafarroko finalen hainbeste etzegon. Kamara bat jarri du, ze hori debalde da, ta gero bigarren bat gehitu da taldera. Antxe garrabatzen gaitu aldetik aldera, nork ikusi nahi gaitun da nere galdera. Nork ikusi nahi gaitun da nere galdera. Baten bate gongo da nonbaiten seguru, guk zer kantatu ote genuen aiduru. Bertso frikiak beti dabiltz buruz buru, guk bestenak ere ikusten ditugu. Guk bestenak ere ikusten ditugu. Berso bat bota nahirik, asko ze hobea, beti ez da ateratzen guztiz dotorea. Hortxe bi kamara ta hor grabadorea, ta ondoan jarri zaigu apuntadorea. Ta ondoan jarri zaigu apuntadorea. Kantuan hasi gara xabat pozik biok, eta behatzarekin egin ditu biok, baina saioan zehar ala entzun diot, radioan botatzeko moduko iketziok, radioan botatzeko moduko iketziok. Felixi saiatuko da zerbait pasatzen, baino amarreko bertsoi ez dugu trazatzen. Felixe paielanak dabilor azatzen, asteburutan ere ez du deskansatzen. Asteburutan ere ez du deskansatzen. Gustatzen zaiolako entzuten hasita, bertsoak epaitzea hor hasita tita. Zerotik amarrera zeo zer jarrita, boligrafoa dauka tapa ipinita. Boligrafoa dauka tapa ipinita. Badu posea eta badu talantea, hankak gurutzatuta bai elegantea, eskutan arkatz hartu zia tratantea, beti dauka itxura interesantea, beti dauka itxura interesantea.
Hortxe bazkaldu du ta bazkaldu bapo, kozinatu ere bai ala behartzelako, propio hor jarri da eserita papo, bideoan posteak tapatzen dulako, bideoan posteak tapatzen dulako. Ez dakit nik berdina esan dezakedan, irten nahi du naiz eta bilintonik edan. Hau ez da beldurtuko kamararen zeran, lehen ere aritu zen hitzetik hortzeran. Lehen ere aritu zen hitzetik hortzeran. Kamararen aurrean horrela jartzean, hizketan hasi oizen besten antzean, ta denbora pasata hau bere kaxean, gehiago gozatzen du kamaratzean, gehiago gozatzen du kamaratzean. Antxe ibiltzen ziren lasai bezain sano, programa aldapatsu zein programa plano, berdin ze berso saio enfoketa plano, nahiko zen irtetea felista hartano, nahiko zen irtetea felista hartano. Ala ibiltzen ziren lehen hor orain hemen, saioak grabatzera joaten ziren lehen, feliste bilenean nik pentsatzen nuen, bertso bazkari gehiago grabatuko ziren, bertso bazkari gehiago grabatuko ziren. Esplikazioa du, emango dut buelta bertso bazkari asko bote aztarteka, dena izaten zen alatenka, latenka, joateko aitzakia izaten zuten ta, joateko aitzakia izaten zuten ta. Baina puntuka ere egin dezakegu, Saio bizkor xamar bat emango diegu. deitu gaituzte eta hortako gaudegu. Guk eskatutakoa egin beharko dugu. Bueno, bakarkakorik ez dugu egingo. Bi etorri baikara beraz ez da giro. Eta egin ezkero etzazue igo. Bestela gu ezkatoz onera berriro. Bertsolaria ezin da hainbeste estutu. Naiz eta dauden truko hainbat gauiz eskutu. Ez dagoela gairik zion puntuz puntu. Ez du ezer prestatu ta ez da damutu.
Gairik ez denean bada 11 gai. Baina izan behar da ateratzeko gai. Gaztetxean egiten dira 11 jai. Ba enaiz ailegatu, baina enuke nahi. Okibiltzen badira gaztetxe horretan. Ok ere biltzen dira naiz egon sobretan. Zarra adinarekin beti da zorretan. Gustora ibiltzen dira juergako obretan. Han edonor sartzen da tragorik nahi badu. Gaztetxea etxea deitu dezakegu. Hemendik aterata joan gaitezkegu. Hartuko ote digu baten batek kargu. Gaur parranda egiteko balda alegin. Ez dakitein liteke 11 alegin. Gogorik ez dut baina gero igual egin. Ezin da inoiz fidatu alegiarrekin. Ni ere maiz etorri ta gero ezin joan. Itxatxi zarelako barraren ondoan. Bertsolarik tragoa omen dute doan. Baina guk urbasoa daukagu ahoan. Igual zerbezatxo bat hartu behar genuke. Kotxean nahi gazteak hartu dunan truke. Gero sopleak iala esango balute. Han rotondan kontrola maiz ipintzen dute. Hortatik pasea izan naiz askotan. Baina ez da pasako xabat gaurko ontan. Ez naiz eta etorri parranda asmotan. Lehenik egin behar da jarraitu bertxotan. Orain publiko gehiago iristen ari da. Ta publiko zorrotza jarri da begira. Agian pentsatu du isildu balira. Agian pentsatu du bi hauek zein dira. Bat ezagutzen du bai aukeran gehiegi. Ikaslea ote den etorri zait neri. Bai eta bertso eskolan ala izan bedi. Naiz xabatez gustatu zuk bertxotan segi. Hori ez baita izango bertsoaren kulpa. Kulpa beti maisuak eduki oiduta. Lehengo gaira ez gaitezen joan gu itzulka. Lehen ez du entzuntan nahi du errepikatuta. Berriz hasieratik hasiko algara. Ez digute emango guri besarkada. Entzun nahi dutelako egin dute algara. Kantatutako denaz oroitzen alzara. Edo igual prestatuta ekarri dituzu. Ez dut memori ona ni hortan txarra nauzu. Ba ordun berriz kantatzen kostatuko zaizu. Zuk memori hobea ez duzu ba aizu. Bertsolariak behar du izan buru ona. Ta albada argia brillatzen diona. Ta memoria txarra ta fallo sakona. Exigentzi gehiegi zerrendan dagona.
Bertsolariak behar du gogoa eduki. Bueno, zerbait gehiore kanpota barruti. Beti toparen topa ezin badauki. Zer esango diozu deus ez dakin bati. Lehen saioa egin dugu bastante txukuna. Hori da publikoak esan behar duna. Euren aurpegitatik datorroi hartzuna. Nabaritzen alduzu zuk argitasuna. Guk taiek deskantsoa beharko genuke. Estrago bat nahi dute deskantsuan truke. Agian isiltzeko esango digute. Guk segi dezakegu beste 3 urte. Baina agian gaua iritsiko data. Ezingo datera hainbeste zarata. Igande izan baino lehen berriz Larunbata. Deskantsoa egigunta eskatuko bata.